Kaixo, gaur ingo deguna da, edo, bueno, bideo honetan ikusiko deguna da, XSLT tutorialaren barruan, template edo plantilla atala nolakoa dan, bai? Jungo gara W3 Schools web orrialdera, eta hemen XSL tutorialaren barruan dokagu laugarren atala da XSLT template, eta hemen ikusten deguna da, saietuko gara ulertzen, zer esan nahi duen template edo honek. Bueno, hemen daukagu kodigoa aurreko bideotan agertu dana, eta dala erabiltzen dana XSL fitxategiak XML-ren barruko guztia aldatzeko, eta bueno, hemen dago deklarazioa esateko ze bertsiotakoa da, eta dana dalakua, eta lehenbiziko deklarazioa hemen daukaguna, ingo dugu pixkatako ditu hau, da template match, bai? Template match honek esaten duna da, ikusten dezunean XML-ren barruan kointziditzen dunan erroarekin, bai? Aplikatu hemen barruko guztia. Claro, zeiten du, hartzen du XML fitxategi osoa, ze erroaren barruan dago beste guztia, eta erroaren barruan dagoen guztia ordezkatzen du honekin, bai? Ikuste balen badezu hemen, claro, guk esaten diogu, begira, juntzatxe honea, eta idaztazu. Hemen dago, template match, bai? Eta errora iriste zenen, hau da, hasierara iriste zanean, sartzazu hau guztia. Baina, claro, hau guztia bakarrik da, taula bat sortzea, hemen ikusten duzu HTML, body, jartzen dugu MyCD Collection, eta taula bat sortu. Eta taula horren barruan sartzen dugu lehenbizikoko lerro bat background kolore honekin, bai? Eta gero bi zutabe, o bi gelaxka, bata title eta artist datuekin. Izten dugu lerroa, beste lerro bat irikitzen dugu, eta jartzen ditugu bi gelaxketan puntu bat eta puntu bat. Eta listo, eta bukatu da. Zergatikan ez dugu beste zer egiteko esan. Eta ja datu base guztia rekorritu du. Hau da, goitik bera dagoen elementu bakarra erroaren berdina dana, pues da, hoixe, katalog hori. Katalogera iristen denean, katalogen barruko guztia hartu, eta ordezkatzen du hemen jarriko degunarekin. Eta hemen jartzen duguna bakarrikan da taula estatiko bat. Ez du ezerekin betetzen. Orduan hemen lortzen duguna, hauxe bakarrikan da. Taulatxo bat, bi datu hauekin, bi puntito hauekin. Eta ez du zer egiten, baina bai ulertu beharko genukena da, template match honekin egiten esaten duguna da. Bueno, hasi zaite rekorritzen, hasi zaite begiratzen datu base guztia goitik bera, eta aurkitzen azunen elementu bat, dala, hau bezalakoa, eta hau bezalakoa da erroko elementu bat. Vale? Erroko elementu bakarra dago, eta erroko elementu horren ordez, jartzazu hemengo informazio guztia. Eta listo, hori da egiten duna. Ikusiko dugu beste adibideekin, beste modu batzuk daudela, hau sortzeko, eta eraldatzeko. Baina hori da ulertu behar deguna, ideia nagusia, benetan, bilatu elementu bat honen berdina dana, eta gero hartu, eta hori guztia ordezkatu hemengo informazionekin. Eta kodigo hau da HTML kodigo bat. Bai, hau guztia daukazu askoz ere hobeto esplikatuta bideo luzeago batian, jarri genizuen Moodleen barrun, daukazu hemen XSL hirugarren ebaluazioko honetan, lotura interesgarriak. Eta hemen dago bideo bat oso interesgarria, XSL-teren ingurukoa. Luzea da, 40 minutu dauzka, eta nik aipatuko ditudan gauza guztik hemen agertuko dira. Beraz, nahalin bat zuen zuzen hona jo, aldezue bertatikan hartu behini. Atalez atal jungo naiz, W3 Schoolseko ordena jarraituz. Nik nahi detena da, zuek hau guztia egitea, eta horrentarako lagungarria espero dizatea, nik ingo dituzten bideo hauek. Vale? Bueno, beste bideo batekin jarraituko dugu beranduago. Venga, gerarte.